Gaur egun ez da erraza kanonak apurtzea. Eskerrik asko gaurko Galdakaoko Mannequin Challenge ekimenera etortzeagatik. Iniziatiba hau nahi dugu erraldoia izatea. Travesti transexualak, gay eta lesbianak, sexu erasoen beldurrez herriko jaietan egon naiz gauez. Sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, bizitzan beldurrik ez. Azken urte hauetan, beti albisteetan, emakumeen aurkako indarkeri eraso eta bortzaketak. Hau da egoera latza, gizarte honen gaitza. Deuseztatu behar duguna, gure eginkizuna salatu behar da. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, bizitzan beldurrik ez. Eraso guztien aurrean, ez izildu zalatu, mugitu duzu aukera. Ez onartuta deuseztatu, ez utzi erantzunik gabe horrelako jarrera. Zure eskuetan dago, hau onartzea edo behin eta berriz salatzea. Ez zaitez egon geldirik, mugitu, salatu, gelditu. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, bizitzan beldurrik ez. Chalo, Vero Bar, Guztientzat, muchísimas gracias. Un aplauso enorme. Gracias por participar en estas actividades tan impresionantes y tan necesarias.